Nobita gisa joa, orain ere izango du komeriaren bat. Bai, baina katu borendi etorriko zaio eta bere poltsikotik ateratako tresnen miragarriari esker, edozen estutasunetik libratzen lagunduko dio. Ja, kristona litzake ez da? Kristona, xaguan beldurren katu bat etxan ukitzea. Ez, edozen larrialdiren aurra horrelako trikimailuak dituen norbait ondoan izatea. Ea, kontatu zein liskarretan duzun orainean. Ez da liskarra, arazoa da. Lotxatzen hauen arazo bat. Ea, kontatu idazu. Bagelan, euskaren erabileragatik puntuak lortzen aritu garela. Eta nik puztarre gutxi lortu ditut. Benetan, zu gaienetan euskaraz hitz egiten duzut, Bai, lagunekin bai, baina irakasleak etxeko egoera galdetu digu. Eta nik amatxok ezakiela euskaraz aitortu behar izan dut, beraz puntu gutxi lortu ditut. Ai, Nobita, uste dut zure arazoa konpontzeko trikimailua poltsikonetan dudala. Euskarazko egiten zerrenda. Zer da montrera hori? Kuadernotxonekin batera hartu zazu arkatz bat eta eseri amatxoren ondoan. Bertan, ezagutzen dituen euskarazko hitz idatzi itzazu. Zure amadendaria da, ezta? Orain arte ez lituzke hitz asko ezagutuko, baina 11 ezagutuko ditu, bai. 11 bakarrik? 11 makina bat. Makina bat. 11 makina bat. Ugari asko pila esanen nuen hotel. Gauero zabaldu ezazu kuadernotxo miragarri hau. Eta bertan, egunean zehar esandako hitzak markatu itzazu. Horrela, euskarazko hitzak esatera iritsi arte. Wow, eskerrik asko Doraemon. Haze puntu pila lortuko ditudan hurrengoan. Euskara metroa lertzea lortuko dut. Guk euskaraz! Zu zergatik ez?